Kuadrilla iritsi zarete zuek helmugara, zuotako nor ez da ito? Bueno, bera Julia nahiko txarto, baina besteanak ondo. Nahiko gaizki bilea zer pasa zaio? Hauzi, ikusi ezela dugu hankak danak eta... Hor beste kuadrilla batzukin, ibilbidean egin dugu topo eta esan digute nahiko arriskutsua dela. Bueno, bizka bai, oso. Gainera dugun gaixa danok balsan kanpuan eta jaso ditugu hostia batzuk, baina oso ondo, oso politxa. Oso polita, inor ez da ito, baina badaki zergaitik zuen kuadrillan inor ez den Urazpian gelditu, hemen txekarri duzuelako zuek, besteko uretan ez gelditzen. Bai, honek salbau indozku pilua, porque azkenian asko ginean, eta honekin pare bat jundie, eta salbada, oso ondo. Zuentzako lehenengo aldia da parte hartzen duzuena, izan ere 12 urte eta gero, bueltan delako. Bueno, hipotermia batek eroman behar dizu, dardara baten zaude, hotz egiten du gaurrala. Asko ez, baina uretan ibili eta oin irten da bizka bai. Bizka bat bai? Bai, gainera inpapa uinga, así que aldatzen gazen ja eta... Ondo, kuadrilla ikusten dugu zuek, bizikletan ibiltzeko kasko bat daukazuela. Zein da zuen kuadrilla, aurkeztu hemen ikusen zule? Gure kuadrilla guraso elkartea, ga 6 eta beste bat dago kojo, eta beste ikasten, así que... Eta orain agian baten gaixorik, baina oraindik indarra bai, parranda jarraitzeko, ezta? Bai, ontxe egun luzia dauku bondio eta agarlo todo. Jaia, bukatu arte ez duzu hau soltatuko, ezta? Ikusiko. Igual gauian eroango gaue bai, Igual gauian hau... Kuadrilla, irribarretxu zaudete, dardara baten ere bai. Irribarre hori zer da, ondo pasatu duzuela, sufritu egin duzue, nola joan da jaitxiera? Danetik. Osa, bolkauga, hasieran juga superron, eta bolkauga momentu baten, da hortik aurrera ja. Reír por no llorar, bai, Entzu, kuadrilla, badago talderik, buelta eman ez duena? Ez dut uste. Guk ikusi ditugu honetatik ez behintzat. Hasieran batzuk oso ondo irten dira, baina ez dakigu. Zeren tramo batzuk, arri batzukin, ez da zunaz, arriskutsua. Eta hau izan da aurrera egiteko zuen sekretua? Oso ondo funtzionatzu, bai. Zindun honen hau izan da. Bai, funtzionatzen zen horrela bintzate derreitzeko. Eta nork uste duzue irabaziko duela? Gabarriak igual, zakit. Gabarra ematera etorri direna? Bai, seguro, 100%. Eta azkenak lehenengo izango direla, ezta? Hoxe, espere doi gomentat, porque eske ikusitza zela gelditzu jaun balzia, nahiko meritoa llegau gala. Zuek izan zarete azkenak iristen, hemen baltsa jaitxeira txapelketa honetan, nola bizi izan duzu zuek hasieratik bukaerarako ibilbide hau jaitxeira? Izan da Titanica, hundidos, pues holaxe. Hasiga balsa gainean, lehenengo 2 metroak eta gero ja, poltza bat alde batetik, bestetik eskerra bintzat. Ipen ikaun nola reskaterako paipu atzian eta hor bat omaten dut da jundan, porque eske bestela, bintzak kaskuakin eta etorriga, osake bizirik heldu ganik duda hori neukan, esaten bueno, gaur jazta nila jentia ja badespada agurtu inaiz ja, jentiakin arrebia izan jat. Placer bat izan dela bera nahi izatia, baina, bintzat bizirik ailegau, ez tala gutxi. Zuek atazkantzita batzuk hor ikusi dugu, tabarra pixka baten batera etorri direla, sorginak ere hor ikusi ditugu, gondoleroak ere bai, zer ez dago hemen Pentekosteetan? Egisa da, eta gainera 20-21 bat talde azian apunto zen, uste gaur 18 jaitsi gala, izan daia lehenengo momentutik autobus paradan danok batera, balsak, ambientia zeugan, izan da oso politxa hau berreskuratzia, eta uste honik gelditzeko etorri dartzoz izango dela. Indartxu itzuli da, eta orain hortxe egongo dira kuadrillakia nork irabazi duen, saria nork jasoko duen, izan ere udalaren eskutik 150 euro, eta Xaxauren eskutik ere egongo dira beste sari batzuk zuk, nori emango zenioke saria? Nik sari disfraz honena latabarra onduen, eta nik uste dut onduen hola azkarren jaitsi dienak jankibikoak izan diela, zeia lehenengo momentotik, ditugu balsa gainean hartu dabe, lehenengo rapidua eta neto jondie lehenengo eurak, así que... Jankibi bat kuadrilla beti izaten da protagonista Pentekostetan, nik ezakit trampak egiten duzten ero ez, kortoliaketan irabazle urte pila baten, orain hemen ere bai, hor atzean zerbait badago. Nik uste dut esperientzia. Urte askoan ibilitxakoa di horrek, así que nik uste dut horrek, gube igual ailegauko ganoizu baitxortara. Saiatuko ga. Bueno, oso ondo, astindu hortxe goian ondo zuen bandera hau eta gozatu Pentekoste. Bai, eskerrik asko.